Oso oso garrantzitsua da, ez da, egoera horiek azaleratzea, alde batetik, gaiaren inguruan edo gaiak duen larritasuna argi ikusteko, danok ikus dezagun, eta beste alde batetik uste dut funtsezkoa dela emakumeen ahotsak entzutea, eta sinesgarritasuna ematea, eta kasu hauetan ere ikus dezakegu zelan, naiz eta egoera batzuk duela urte asko pasa, norberak barneratu behar dauen egoera bat da, eta momentu egokia bilatu salatzeko, ez? Eta zenbat eta babes gehiago lortu, aukera gehiago dago egoera horretan dauden emakumeak euren egoera salatzeko, profesionalen esku jartzeko, horrezegatik oso garrantzitsua da horrelako salaketak egiten direnean gizartearen aldetik edo instituzionaldetik eta elkarten aldetik ematen den erantzun hori. Emakume horiek, pauso ematen duten emakume horiek erreferenteak dira beste emakume batzuentzako, eta hori da nahi duguna, ez? Egoera horretan dauden emakumeak pausoa ematea, eta esan dodan bezala, profesionalen esku utzi euren kasua, ibilbide bat bilatzeko irteera bat aurki dezaten, zeren eta egoerak oso desberdinak dira, emakume bakoitza mundu bat da, baina oso garrantzitsua, ez? Horrelako mezuak luzatzea eta erantzun egokia.